bueno, dakizuen moduen, egun honetan, ostegun honetan, Bilbora etorriko dalako Europako batzordeko lehendakari ordea, Jyrki Katainen, eta, bueno, ba, horrek esangura sakon bat dauko, eta horren inguruan badaukogu zer esana eta baita be ba zer planteatua, ezta, beste herritar batzuekin batera. Jyrki Katainen etorriko da Bilbora, bai, eta berau Europako batzordeko ordezkaria dan partetik ba troika modura ezagutzen dugun eta inork aukeratu ez daben hirukote mandatari horretako ordezkaria dugu, ezta? Europan pairatzen dugun krisi sozial eta ekonomiko larriaren ardura zuzena duenaren, troikaren, goi mailako ordezkari bat da, Katainen jauna, Bilbon egongo dena etzi bertan. Zertara dator? Ba, ustez eta azaltzen ari direna da, parte hartzeaz, berba egitera datorrela, elkarrizketari buruz, enpleguari buruz, etxe bizitzari buruz, gizarte politikaz hitz egitera datorrela. Eta nahiko paradoja larria iruditzen zaigu, zein eta eskubide sozial, sindikal eta demokratiko oinarrizkoenak ere suntsitzen ari den troikaren ordezkari bat horretaz guztiaz hitz egitera etortzea. Azteko Euskal Herria Bildutik salatu behar dugu, bisita honen aitzakiarekin, ba, ostegunean burutu behar zan asteroko Gasteizko Legebiltzarreko osoko bilkura bertan bera utzi dutela. Badirudi, garrantzitsuagoa dala troikaren ordezkari honi ongi etorria eskaintzea, pleitesia nolabait ere eskaintzea, gure herriak dituen lehentasunak eta eztabaidak bertoko foro batean eta Legebiltzarra bezalako foro batean ba bere martxan egitea baino. Baina hortik haratago, esan nahi duguna da oso argi gainera, Euskal Herrian ez dugula troikarik nahi. Inork ere ez ditu aukeratu, baina haiek ari dira agintzen gure bizitzaren gan. Euskal Herrian ez ditugu troikaren murrizketak eta inposaketak onartzen. Euskal Herrian ez dugu gure industria, gure ekonomia eta gure gizartea ondatuko dituen TTIP itun transatlantikoa bezalako akordiorik nahi. Euskal Herrian azken finean ez dugu herrien burujabetza eta herritarron eskubideak ukatzen duenari ongi etorririk emoten. Beraz, eta amaitzeko, hitzordu hau kontutan hartuta, Euskal Herria Bildutik herritarrak animatu nahi ditugu, Euskal Herrian TTIP-ari ez, kanpaina horren baitan, otsailaren 26an, ostegunean, goizeko 11etan, Bilboko Euskalduna jauregia aurrean deituta dagoen protestan parte hartu dezaten, eta martxan jarri den dinamika herritarrarekin bat egin dezaten. Erabakia geurea delako, herritarrona delako, TTIP-rek gabeko Euskal Herri askea eta justua nahi dugulako, eta horregatik esaten diogulako ezetz troikari eta ezetz Juncker planari ere.